Munta dezagun orain ekintza baten bukaera. Esan dugu da eskenaren bukaerak ikuslea ezustean harrapatu behar duela, baina ez da izaten beti zerbait berria sortzeko paradarik. Hal ere, elementu berririk sartu gabe ere, lor dezakegu ikusleari intentsitate handiko eskena bat erakustea. Nola? Muntaiaren bitartez. Ikus dezagun. eskena muntatzeko kontuan hartu dugu istripuaren arrazoien ordena. Horrela, lehen galgak erakutsi ditugu. Gero, autoa bidegurutzean agertzen zela. Ondoren amildegia eta azkenik erorketa. Plano batzuk segundu bat baino gutxiago irauten dute. Eta bukaerako planoak are laburragoak dira. Horrela, eskenaren erritmoa bizitzea lortu dugu, batez ere bukaera aldera. eskena honen bukaera aldera iristen ari ginen einean, planoen iraupena laburtuz joan gara. Izan ere, bosgarren planotik hasita bederatzigarren plan artekoek, bakoitzak aurrekoak baino iruna irudi gutxiago baitute. Horrela, nahi genuen abia da eman diogu muntaiari. akziozko eskena arriskutsuak bitan zailka ditzakegu. Ezusteko batez bukatzen direnak eta ezustekorik gabekoak. Ikus ditzagun adibide batzuk hobeto ulertzeko. Akziozko eskena bat arriskutsua denean, baina ikuslearentzat ezustekorik ez duenean, Adibidez, bukaera jakina duelako oso-osorik hasieratik bukaeraraino erakus dezakegu aldian behin aktoreen erreakzioak txartatuz. Ikus dezagun Plan horiek ernagarrienak, adibidez, estanda hartzen dutenak, gutxienez bi hartu alditan filmatzen dira, eta unea luzatuz montatzen. Horretarako, jarraipena zaaztuta, gertakariak errepikatu egiten dira. eskenak ezustekoa gordetzen duenean derrigorrez ikuslea sarean harrapatzeko moduan muntatu behar da. Ikus dezagun jarraian aurreko eskena bera nola emango lukeen ezustekoa erantzita. Eztan da ez da dagoeneko eskenaren gauzari garrantzitsuena. Kasu honetan, biltegiko zaindaria bilakatu zaigu protagonista nagusia, zer gertatuko zaion jakin nahi dugu. Denok ezagutzen dugu kamera lasterrak eta kamera geldoak irudian sortzen duten efektua baina azter dezagun irudi horiek nola eragiten duten gugan. Gogoratzeko esango dizuet kamera lasterra irudi batzuek filmatzeko erabili den lastertasuna baino lastertasun handiagoz proiektatzen direnean sortzen duten efektu bereziari deitzen zaiola efektua irudietan jasotako mugimendu guztien lastertasuna baino ezta. Itzi gabeko antzinako filmeetan efektu hau barre egiteko arrazoia zen, bere gehiagikeriagatik. Gaur egun, akziozko filmeetan erruz erabiltzen da. Nola ordea, ikus dezagun. Oro har, segunduko hogeita lau irudi hartzen ditu gure kamerak. Baina kamerari esaten badiogu segunduko amasei irudi hartzeko, hau da, lastertasuna murrizteko, proiektzioan irudi horiek dramatikoagoak irudituko zaizkigu eta eskena nabarmendu egingo dute. Kamera geldoa irudi batzuek filmatzeko erabili den lastertasuna baino, lastertasun txikiagoz proiektatzen direnean sortzen duten efektu bereziari deitzen zaio. Efektua irudietan jasotako mugimendu guztien geldotasuna baino ez da. Efektu hau erruz erabiltzen da dokumentaletan prozesu zehatz bat erosoago aztertzeko. Filmeetan berriz, ekintza bati haunditasuna emateko. Adibidez, onako esken hauek erakusterakoan guda batean hiltzen den baten erorketa, lasterketa baten bukaera, estanda bat, auto baten erorketa itxasora, eta bar. Eta filmatzerakoan zer lastertasun erabili behar dugu? Bada, zer esango dizuet nik? Ez dago neurri zehatzik eskena bakoitzaren zat. Bakar bakarrik esango dizuet, kamera geldoaren helburua mugimenduak nabarmentzea dela baina nabarmentze horretan ez dugu lo hartu behar. Eh? Akziozko eskenak filmatzerakoan, pertsonaien mugimenduen eraginez, etengabe aritzen gara kamera mugitzen. Horren ondorioz, fokatu behar dugun puntua bera ere mugitu beharrean izaten gara. Ikus ditzagun jarraian, foku aldaketa duten oinarrizko lau egoera. Non fokatuko dugu kamera dekoratu batean mugitzen ari garela, geldik zein mugitzen ari diren objektuak hartzeko? Objektuak geldik badaude, fokua igitu beharko dugu objektu bakoitza garbi hartzeko. Elementu batzuk geldik eta beste batzuk mugimenduan badaude, esaterako, dekoratu batean zehar mugitzen ari den aktore bati jarraitzen diogunean, fokua aktorearengan edo objektuetan esar dezakegu, interes handiena duen elementu hartan, jakina. Zer egingo dugu kamera aktore batengandik bestearengana mugitzen bada? Planoaren hasieran lehenengo aktorea fokaturik izango dugu. Lehenengo aktorea kuadrotik atera eta panoramikak irauten duen bitartean, fokua bigarren aktoreari dagokion puntuan jarriko dugu. Horrela, bigarren aktore hori kuadroan agertzen denean fokaturik izango dugu eta garbi ikusiko dugu. Kamera geldi dagoenean, baina hartzen ari garen elementua mugitzen denean, Fokua interesgunean eduki behar dugu une oro. Horretarako, interesgunea mugitzen den bezala mugituko dugu guk ere fokuaren eraztuna. Planteiatu dugun eskenaren arabera, fokua aldatu egin dezakegu efektu dramatiko berriak lortzeko helburuz. Esaterako, aktore bat ikusten dugu liburu bat irakurtzen. Beregan jarri dugu fokua. Aldi berean, aktorearen alboan dagoen atea irekitzen da poliki-poliki. Une horretan, fokua aldatzen dugu, atean agertzen den aktorea garbi hartzeko. Edozein planotan, edozein delarik planoaren zailtasuna, gure protagonista fokaturik mantentzeko onela jokatuko dugu. Demagun mugimendu hau filmatu nahi dugula. Bea, toki horretatik abiatuta, maiaren atzealdera joango da. Baina lasterka joango da eta maiaren gainetik jauzi eginez. Nola eutxiko diogu fokoari? Ba, lehen da bizi, bea, lasterka hasiko den tokian kokatuko dugu. Hortxe fokatuko dugu eta fokatzeko eraztunean seinale bat jarriko dugu. Beak egiten duen ibilaldian bada beste puntu garrantzitsu bat maiaren aurrean jauzia hasten duen tokia nahi zuzen. Toki horretan fokatuko dugu eta beste seinale bat egingo dugu fokatzeko eraztunean. Jauzi egin ondoren, bea maiaren atzealdean desagertu egingo da. Eta agertzean berriro fokatuko dugu, fokatzeko eraztunean beste seinale bat erantziz. Beraz, iru seinale izango ditugu ekin agindu eta bea mugitua ala, mugituko dugu eraztuna egindako seinaleetara. Jarraian, amarru erraz eta erabilgarri batzuk erakutsiko dizkizuet. Horra bada lehenengoa. Orain, hamarru baten bidez auto bat irauliko dugu. Planoak balioa izango du, autoa panoramika baten bidez eta kamerarantz datorrela hartzen badugu. Ikus dezagun. Auto bat martxan ikusten dugu errepide batean. Autoak kuadroa betetzen duenean, kamera albo batera biratuko dugu bortizki. Efektua, sinesgarria izan dadin, kamera autoaren norabidearen kontrako aldera biratu behar dugu. Beste baldintzetako bat horizontea ez erakustea da. Beste amarru bat filme zaharretan oso erabilia gardentasuna deiturikoa da. Baina zer da gardentasuna? Bada gardentasun hori irudiak pantalla garden batean proiektatzean datza. Jakina, aktoreak irudien aurretik daude. Gaur egun kroma deituriko efektua medio filmatzen dira hain zuzen ere ikusten ari zaretena delako kroma horren emaitza da. Plano orokorrak benetako tokian eta lehen planoak alde zaurretik eraikitako edo prestatutako dekoratu batean filmatu zere egin dezakegu. Dekoratuak benetako tokia islatu beharko du. Trebetasun apur batez, emaitza ikusgarriak lor daitezke.